etorri dator. Beti Idoia eta Bik ikusten diteu, txaketa urdine jatzik gabe ikusi deunen platzek eta biok esan deu, zeo ze diferentea bakarki gaur. Idoia gabe, baina, karo. Zein dau? Zein dau? Zein da neskau. Nik beti esaten dut, ez dala komeni naranja erdi bat izatea. Beti komeni dala naranja osoa izatea bat, eta gero beste naranja batekin ondo moldatzen mazea, primeran. Mirari eta Idoia oso ondo moldatzen die Bik alkarrekin, baina banakare naranja osoak die. Gukin dakeu naranja osoik. Mirari Martiarena, iraola! No, Gabon. Nik umetan amets bat nuen, eta ametxo izen bertsolaria izatea. Bertsoak asko gustatzen zitzaizkidan, eta bertso eskolan apuntatu nintzen. Bertso eskolak, ze esatean ez zeba, asko engantxatzen du. Asko engantxatzen du, bai. Eta guazen argi hitz egitea, bertsolaritza sekta bada. Baten batek esan behartzen, ez? Ni ez dakit, noiz konturatu nintzen hortaz, igual sektatik atera nintzenean, ez da? Claro, ez dakit barruan nahon edo ez, ze bertso eskolako WhatsAppean banago. Eta bertsozale elkarteko kuota batzet. Bueno, gurasoak batzeiate, 35 urtekin. Baina, 15 urtekin, hasi nintzen bertso eskolan eta urtebete beranduago zeinun, bertso udalekuta apuntatu. Ni bezalako 20 bertso friki zarrekin, Elgoibarko Aubixa baserrian pasan itun 10 egun. Bultxera berde hau, ordukoa da. Etxean bilatu indet zebanekin antzeola. Eta oso ongi moldatzen ginen, hoi da sekta bat indartzeko imposible den gauza honena, udalekoak. Eta hain ongi moldatu ginen, gure burua izendatu genula komando bertsolari. 2002an, 2003an, nola, herri hontan, borroka armatua pixkat, bazeo nola, furixamarrian, kartak bialtzen ginen elkarre urte uzian zehar, eta kanpoan jartzen genuen, komando bertsolari. Nola, korreosetakoak ez dakitze esango zuten, eta gure leloa zen, larru gorri, nere oera etorri. Ez zaiatu bertzen, baina, olakoak genitun. Gero, beti bertsolari izateakin amesten dugu eta txapelakin amesten dugu, ez da? Nik badakat nire txapela. 2005an irabazi nun amets hartzailusekin batea Oiartzungo binakako bertsolari txapelketa. Esan ze, eski amets hartzailusekin erreixa da? Ja, baina nik bertxotan inun, ez? Inun. Eta txapela dakat. Zuetako zenbatek dakat, zuet bertxotan txapela. Zuk bai, Aitziber? Aitziber. Bertxo friki batek badaki Aitziber Garmendiak badakala txapela bat. Imano Lazkano gantziziola. Bai. Hoi badakigu. Eta gero, plazak. Plazak itxia, oire amets bat izaten da, eta plazak gogoan garriak eukitundik. Bat aipatzekotan, adibidez, deitu ziguten Lantziegotik. Eta nire bertxokidea eta bilek junginen Lantziegoa. Ni Oiartzundik, nire bertxokidea ataundik. Nik karnetik ez nakan. Nire bertxokidea karneta bai, baina kotxeik ez. Eta justu, asteburu hortan, nola junginen Lantziegoaino, Estelesan. Estelesa herriz-herri pasatzen dena. Donostin hartu nunik, ataunen hartu zuen Aitzolek. Io zen, bere herrinonerea eta maoizko galtzakin, junginen, Lizarrusti hilo, etxarrira jetxi, Lizarraga hilo, Lizarrara jetxi, Logroñoa jun, antolatzaileak hartu gintuzten, Lantziegoa jun, afaldu, kantatu, parrandain, gau pasain, goizeko 6an bueltatu Logroñoa, berriz Estelesa hartu, goizeko 6an hartu, Donostiraino, 4 orduko viajea, hau dena, afaritruk. Afaritruk eta autobuseko bileteak gupatuta. Zu sekta bateko ez batzea, hoi ez dezu itxen. Eta gero, ze gertatzen da. Bertxotan gauza asko pasatzen dira. Zuk, pixkat ezagun aitezea pixkat. Eta nahi behin parranda batean mutil bat urbildu zitzaiten, eta joño, Mirari Martiarena bertxolarie. Zenik, Mirari Martiarena, bertxolarie, ja utzita naho, eta baina zuk 2007an Gipuzkoako bertsolari txapelketan Legazpiko kanporaketan kantatu zenun Xabier Sukiak irabazizun, Sukia bibazuek? Sukiak irabazizun, eta sailkapen nagusian 58. gehatu zinen. Idea pixkatiteko, sailkapen nagusian 60tik 58. gehatu banaiz. Igual neburua etziot deitzen bertsolarie, ez da? Bea, konpondu inaizun. Bai, baina
bueno, ez hartu hola, osea, nesketan ongi, atu zinen. Kontrako eztarritik, erantzuna, klaro, ni nire frustrazioa eta nesketan, ja, klaro, txapelketako lantolatzea ditu bertsozale elkarteak, neskan maila eta mutilan maila, ezta? Eta geho, zesango izuet, bertsoa, droga bada. Bertsoa droga bada, eta jendei asko gustatzen zaio. Bertsoa. Zenet. Orduan. Eta badao jende bat konkretuki parrandan itentzen garai hortan hurbiltzen zintzaizun, eta puntu bat jarriko izut. Eta zuk, bueno, bale, lepotik heltzen zizun, hola, belarrira, hemen txegaude. Eta zuk, a ber, nik mesedez eskatzet jende horrekin zerbait egiteko. Nik zuzenian akatu ingo nituzke. Baina, bueno, bertsozale elkartei utziko jotoi bere esku. Bertsolaritza familia handi bat da. Bertsolariak daude, bertsolari frustratuak daude, gai jartzaileak. Bertsolari oso frustratuak daude, epaileak. Eta geho dago beste sailkapen bat, bertsolari oso frustratuak, eta hauek dira txapelketara, hola, libreta bat hartuta juten dienak, bertso guztiak puntuatzea, agurrake puntuatu itxeituztea. Eta geho gaude, beste batzuk, ja frustrazioi pasatzitza egun, esan ziguten, grazi pixkat bakazu, eta monologoak iten hasi ginen. Eta barri libre, tortzea afaritruk. Eskerrik asko.